antzerki munduan urtia damazkit, eta behin ez nuen planteau egilezan, bakarrizketa bat itia, asko inditut, galian zea, egunerokotasunean nik uste herri hontan oso jaiua gehala bakarrizketak itea. Baina, azkenian hori aukera sortu zitzaiten, barri librea programan, jende ez ezaguna bertzuela, tal kual, eta orduan apunta duen nintzen, eta hartu intziaten. Kriston esperientzi politia izan zen, kriston ondo pasan nun, jende asko ezagutu nun. Eta orduan, pentsau nun, pixkat, venga, segi bingo deu. Jarraitu inberdeu, konfinamentua etorri zen, eta orduan paroia danok eukidun bezala nik ere eukinun. Eta gero berriz hasi nintzen, tokitatik deitzen hasi zian, Bilbon egon naiz aktuazioak iten, Zarautzen, hemen Zeztuko gaztetxean, oain goz, gutxin ditut, baina esperoet pixkanaka, indar hartzen jutia, gaina Bilbon oso espazio komodo, ehar eta disfrute askokuak izan dira, ze hona izen open mic bat adibidez emakumiak izateia beti, osea beti dana emakumezkoak eotegea, azkenean bai da humoria, gehiago gizona, beti gizonezkoak ikustitugula aurrian, eta Bilboko emakume batzuk esan zuen, txik, honeaino, osea, oain gure momentua da, ze azkenean emakume asko gaude, eta hori, egile zen kriston etapa polita iniz bizitzen mundu hortan, eta politena da hori, bertan ezagutzetan jendia eta disfrutia. Nik azkenean kontatzetena da nire bizitza. Nire dramak, nire txokeiak, azkenean da patzaz eskigu guza xelebriak, ezta? Eta hortikan, txiste batzuk itia eta hortik humoria bilatzi, ezta? Zen neharrez geratze bageare alperrigoaz. Ni, nazieran dantza mundua, ni beti kirola pila bat gustau izan zait, pila bat. Oso pertsona moitua naiz eta izango naiz. Eta azkenean, beti hori, fuola, pala, pelota, ezta? Nik uste Zeztuko herrian dano pasaitugula kiroldanak. Eta jauzan momentu bat, nire bizitza nahiko momentu trantzizio raru ezta, kiroldanak praktikatzetik, kiroldanak utzi nitun. Eta antzerkian murgildu nintzen, eta sabeldantzan, hamankaikin hemen Zeztuan. Horrek ze erakutzi zin, ze deskubri duzin, Maria berri bat, beste Maria bat, beste pertsona bat. Azkenean beti izan naiz nahiko, eta alarek gustatzen zaitela pila bat kirola, galdu, irabaztia, eta gustatzen zait, konpetidade hori, ezta? Baina, hori, hasi nintzanean sabeldantzan, eta azkenean da, diain entorno politak, zu dantza talde baten, ez da dantzaita zoazela, zure lagunakin disfrutatzea, jolastea, zure burua ezagutu, zure gorputzan bilakaera hori, ezta? Dantzan, ikasi dut eta izan den gauzik politena izan da, nire burua ezagutu, maitau, hamankai lezio nauzan eta sabeldantza Zeztuan iti hautzi izan, eta gero hasi nintzen, ez galde zeba, tuerkina nahi proba hau, ezta? Neuki ditugun, azkenian igual, euki ditugun gauzetatik, hori iruditzen zitzaiten pixkat igual, bai fuertiena, bai inorrek ingo ez duna, eta jendiak gaizki ikusteunez eta hori eta eskandalizau itegean ez ezanun, hoixi merdet. Osea, hoixena etin, jendia eskandalizau, jendiak esatia, baino, ez dakit, inorrek ez dugu inoiz dudan jarriko, mutil bat, breakdance iten, tuerkinen da azkenian izaera bada, azkenian da zure burua maitezea eta nik uste iarriteala, igual du gorputza hundillo, txikillo zia izan, nik uste da aktitude badala. Eta, pila bat aizit erakusten bizilan, ezagutzen nahi nintzen jendia. Eta podlantzari hasi nintzen, egile esan podlantzian hasi nintzen, noain, Arrugoian bizitan Carmen izeneko neska batek, parranda baten ezagutu nun, eta beak esan zian. Tia, hasi mertzea, podlantz, probau inberdezutan, zertzan enik hien. Eta klase bat gratis da, hasi erakua, esto lo otro, hasi nintzen, eta, kriston pilo bat goxatzet. Barran, gora, bera, tximinua bezala. 10 urte nijoa hamankaikin, antzerki eskolan, negile izan, hasieran apuntau nintzen amak apuntau zialako. Nien neon oso konbentziuta, antzerki jaf, oso gaztian nintzen baita, inseguridadiak, lotzak, tabla gainean azkenean zure bildurrak esponitzia ez da esaten unuf, ez da nire momentua ez dut nahi. Baina egia esan pilo bat ikasi dut, hori, nire bizitza guztiz aldaudu nik uste antzerkiak, ez da? Ez dakit ze pasako zen, Mariakin antzerkian hasiko ez bazan, egile esan, enintzan hori izena izango zoritxarrez, badakit. Bai, baino ez. Eta orduan, kriston zorion txuna hon. Egile esan olako herri txiki baten, olako aukera eukitzia, eta amankai andereño bezala eukitzia, beak guri erakuste egun dana, kriston oparila da. Eta, aurtengo antzerki obra egile esan, oso polita izangoa. Beti da,
berezia, baina urtengoare super berezia izango da. Gauza desberdinak egongo ja, irudi desberdinak, beste magia bat egongo aurten ere. Eta egia esan, benetan ikustekoa, 25 pertsonako ikusliak bakarrik, 25 ikusle egongo zeate. Orduan oso gertukoa izangoa, oso etxekua, ez da, azkenean zestuarran esentzi hori, gertukoa da etxekua. Eta gauza desberdin asko ikusiko ditugu aurten. Eta benetan ez galdu, eta eskerrik asko, zestuar herritei guztia, ez da beti itei guzuen harrera on honeatik, ze egia esan, zestua herri bezala gauza hauetako goxada bada.